Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, zuzenen posizio relatiboa ikusiko dugu. Ariketa hau egingo dugu. Ikasi behar dugu edo ikertu behar dugu bi zuzen honen posizio relatiboa K parametroaren arabera. Vale. Hemen duzue txuletarioa. Bai? Posizio relatiboa ikertuko vektorea behar ditugu, bai? Eta lehenengo galdera dira, vektorea proportzionalak dira ala ez? Ez badira proportzionalak, ebakitzaileak dira zuzenak. Proportzionalak badira, bi aukera dauzkagu, edo berdina edo paraleloa izatea. Vale? Hori jakiteko, puntu bat hartuko dugu zuzen batetik, eta sartuko dugu bestean. Zuzen horretan dagoenean, berdinak dira. Ez badago, paraleloak. Hasiko gara. Orduan, lehenengo eta behin, atera behar dugu vektoreak, atera behar ditugu vektorea eta puntua. Bi zuzenetik. PS eta hemen DS. Ados. Hemen, bideo batean eukiko duzue, egin genuena. Implizituan badago, buelta eman eta signo bat aldatu. 3 minus bi. Eta puntu bat ateratzeko balioa eman. Bai? Adibidez, bat, minus bat, parkatu, minus bi, minus 3, gehi bost, 0. Minus bat. Vale. Parametrikotan errazago. Landa ez doazenak dira puntua. K eta bi. Eta landarekin, parametroarekin doazenak dira vektorearen koordenatuak. -6, lau. Orduan, lehenengo gardera, proportzionalak dira, 3 minus bi, -6, lau. Bai, ikusten da, baina ez baduzu ikusten, egin alduzuela da 3 minus 6, x zati x, eta y zati y. Eta ikusten da, bietan dela minus erdi bat, ezta? Orduan, bai, hemen gaude. Ebakitzaileak ez dira izango. Proportzionalak baino. Vale. Puntu hau, PR puntua sartuko dugu S zuzenean. Adibidez. Bai, edo alderantziz egin aldugu, igual hobeto ekuazioa delako, ekuazio bat, errazago zuentzat, bai, K bi puntua sartuko dugu R zuzenean. Orduan, bi eta X-en ordez K. 3 eta Y-en ordez bi. Gehi bost, berdin 0. 2K gehi 6 gehi bost, berdin 0. 2K amaika, izango da minus amaika, eta orduan K izango da minus amaika zati bi. Vale. Eta orain, Karen arabera soluzioak eman behar ditugu. K berdin minus amaika zati bi denean, zer gertatuko da? Puntua zuzenean dago. PS puntua R zuzenean dago. Orduan, berdinak, edo zuzen bera dira. Beste aukera da, K desberdina izatea. Eta desberdinak badira, zer gertatuko da? Paraleloak dira. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.